Dakizuen bezala, gaur banatzen ditugu euskarazko tesien Michelena Sariek duela 14 urte hasi zuten bidea. Euskal Herriko Unibertsitatearen eta Euskaltzaindiaren arteko lankidetza hitzarmen baten ondorioz. Eskerrik asko tesia saritua ikusi duzuen edo izan duzuen guztioi, baita ere zergaitik ez parte hartu duten guztiei eta euren tesiak aurkeztu dituzten guztiei. Guztiek egin dutelako sekulako alegina eta sekulako esfortzua, euren, lehen esan dudan bezalaxe, goi mailako jakituria hori garatzeko eta gainera hain zuzen ere euskaraz garatzeko. Koldo Michelena Sariek euskarazko zientzia bultzatzen dute. Eta horrekin batera, edo horren ondorioz, hobe esan da, euskarari prestigio ematen diote goi mailako ikerketa eginez. Doktore tesia euskaraz garatzea oso garrantzitsua da ikerkuntzaren ikuspegitik eta hizkuntzaren beraren ikuspegitik ere. Euskal Herriko Unibertsitatean euskaraz eginiko doktorego tesien kopurua gaur egun zinez esanguratsua da. Michelena Sarien 7. edizioan rektore orde jaunak esan duen moduan, gure unibertsitatean 2018ko irailaren batetik 2020ko abuztuaren 31 arteko aldian euskaraz idatzi eta defendatutako doktorego tesiak aurkeztu dira. Hemen esan den moduan, guztira 74 tesi egile aurkeztu dira edizio honetan, inoizko kopururik handiena. Ikertzaile gazteak dira euskarazko tesien emaitzak sustatzen dituztenak. Haiek dira, zuek, zarete, politika horretarako eta sari hauetako protagonistak. Eta zuekin batera, Euskaltzaindia, Euskal Herriko Unibertsitatearen ekimen hau bultzatzen duelako. Eta aldi berean, zorionik beroenak nire izenean eta Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean ere, edizio honetako Koldo Michelena Saria eskuratu duzuen 5 gazteei. Iraultza, Itziar, Bide, Miren eta Enekori.